Elak bere nagusitasuna indartu du 2016ko hauteskunde sindikaletan, Hego Euskal Herrian ordezkaritza handieneko sindikatua da, 135%ko portzentajea gaindituta, Comisiones Obreras dator atzetik 120rekin, Labek 118 dauka eta UGT 113ra eta llegatzen. Bueno, sindikatua bertzaleak gora doaz eta Espainiakoen euskal adarrak behera. Hala islatu dute Jaurlaritzaren eskumeneko lurraldei dagozkien azken datuek. Hasteko, Lab bigarren indarra da ja Euskal Autonomia Erkidegoan Comisiones Obreras gaindituta. Euskal Gehiengo Sindikalak ia 160ko ordezkaritza dauka hiru lurralde horietan. Eta Nafarroan ere nabarmena izan da abertzaleen gorakada. Oraindik ere UGT eta Comisionesen batura gehiago da sindikatu abertzaleena baino, bien artean ordea ja ez dira 150ra iristen eta ELA eta LABen batura 118 ingurura igo da. Bai, azken finean sindikatuen indar orekan zerbait aldatzen ari dela erakusten dute datuek. Gutxika bada ere, joera argi bat azaleratzen ari da. Lan erreformaren urte gogor hauetan, ELA eta LAB sendotzen ari dira, kontrabotere eredu argi bat baliatuta. Eta atzean geratzen ari da, Comisiones Obreras eta UGTren eredu paktista eta hotzanagoa.